gure leiadara hasi da urratsak ematen elkarra mimatuetan egoerari aurre egiten dabilen harriak ez dut aurroliorik izaten eta gubide beretik loa behar diegu ete politikari lapurre la finanziero kate kaleratz eta estafa miseritik ezin irten arduradunei zigorra Zen bitarte Holaxe pentsatzen dugu Duintasunaren parte Hainbeste hizketa galtzu Hainbeste adierazpen Gehiegi hitz egin baina ezer ez dute esaten beste gastuetarako zerreztasun daukaten eta zela zaitasunez disimulatu hoitute politikari lapurre ta finanziero kate kaleratz eta estafa miseritik ezin irten arduradunei zigorra aldatzen ez den bitarte holaxe pentsatzen dugu duintasunaren kate